Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Asteartea ondo. Ajerik bai, seinale txarra litzake, baina noski atzo jende asko ibili zen Gernikan. 251 saltoki, babarrun gutxi eta oso garesti. Eta sari ugari. Ezti honena, txakolin honena, gazta honena. Sebastian Lizaso, Andoni Egaña eta honintzaen beita bertxotan aritu ziren. Gernika High Alive Winter Series, beste hitzenik ezaltzen, txapelketako 2 partida jokatu ziren, eta oroar urriko azken astelena agurtu zuten. Gauz esango dizut, High Alive Winter Series izango ziren, baina Lizaso Egaña eta Enbeitia, Enbeitia salbatzen da, Lizaso eta Egañak igual pixat All Stars eta All Style ere osatzen dute, ez da? Baliteke bai. Iritsi dira notizia, iritsi dira eskutitza, baina ez zure. Urriak 29 egutegiari begira jarri naiz eta gutako bakoitzarentzat efemeride bat topatu dut, gure zaletasunen araberakoa. Goiuri, badakit badagoela zuri asko gustatzen zaizun komiki zehatz bat. Asterix eta Obelix. Bai, baina are gehiago, Asterix eta Obelix Misión Kleopatra pelikula, hori da, kriston pelikula. Gaurko egunez, 1959an azaldu zen lehen aldiz Asterixen marrazkia pilote aldizkarian. Egin dezagun bidaia urte hartara. 3 hilabete baino ez dira geratzen piloteren 0 zenbakia agertzeko. Bi egileak, René Goscinny eta Alberte Uderzo, presiopean daude. Frantziako kulturan oinarritutako komiki sorta bat sortu behar dute. Guztiz originala. Horretarako bere pertsonaiak sortzeko Frantziaren historia aztertzen dute. Eta bapatean, Barrealgar artean, eureka, Galiarren garaia topatzen dute eta hortan oinarritzen dira. Horrela egin zuen lehen agerraldi Asterixek 1959ko urriaren 29an pilote aldizkarian. Laster komiki hau kultuzko komiki bihurtuko zen. Asterix Galiarraren abenturak. 5 Paul de strychnine, del délié de la morphine, fait dire à la casserole un bon verre de pétrole. Oh, je vais en mettre 2. Quelques gouttes de ciguë, de la bave de sangsue, un scorpion coupé très fin. Et un peu de poivre en grain. Non. Asterix eta Obelixen komikietan badago musikari bat, Asura Zenturix, obalakaria dana. Errementariarekin beti liskarretan ibiltzen da, ze bere musikaren kalitatea iskaxa dela dio errementariak. Begira, nik ere topatu dut egutegien beste musikari garrantzitsu bat. Hau, zuretzat doainego. Wolfgang Amadeus Mozart. Parentesi txiki bat, Asterixeko musikari da zuaitzari lotuta jartzen duten, ez da? Festak egiten. Asuran Zenturix, bai? Asuran Zenturix. Zera arpa txikia jotzen duena. Hori da. Zeba? Baina berak ere prestatzen du edabe magikoa, ez da? Ez. Hori Panoramix da. Panoramix, hori degia da, bai. Gauza handiak. Ruida. Izen hori izateko. Panoramix handiak ikusitako izango da. Barkatu. 1700 Mozarten gaira itzulita. 1787ko urriaren 29an Pragako estatu antzokian
Wolfgang Amadeus Mozartek Don Giovanni opera estrenatu zuen. Drama eta komedia uztartzen dituen maisulan hau, konpositoreak musikaren historiari egindako ekarpen handienetako bada. Ekintza Sevillan gertatzen da. 16. mendearen erdialdean Don Giovanni gazte noble, arroputz eta sexualki promiskuak beste pertsonaiak etengabe iraintzen eta haserretzen ditu. Ba, Julen, zuretzat ere badut efemide bat, Ea, a ber. Espaziontzien kontua gustatzen zaizkizunez, Bai. pasaden astean itzen genuen Hori da. horretaz. Ba, gaurko egunez, 1988an, Discovery espaziontziak bere 25. bidaia egin zuen, eta oso bidaia berezia izan zen. Oso misio ezaguna ere bai, John H. Glenn Jr. Estatu Batuetako senatari eta astronauta espazioera itzuli zelako bere bigarren hegaldi espaziala egiteko. 77 urterekin Glenn espazioera joan den pertsonarik zaharrena da. Ba, misio horretan Pedro Dukek parte hartu zuen. Gerora, Espainiako zientzia eta ikerketa ministro izan zena. Begira. Hori da COVID garaian esaten zuena ez genuela azkurea atzekin kendu behar, ez da? Abai, Hori esaten zuen. Bai. Entre mis cosas y todo es pura contradicción. Cada molécula de mí solo piensa en huir. 5 segundos para la fusión. Salgan corriendo, aborten la misión. Paradoja espacio-temporal. Entre mis piernas este clima tropical que me ahoga, que me ahoga, que me aprieta. No siento nada. No Tira, entzulentzako efemeridak ere baditugu. Sorgin asko ditugu bigarren kafeko jarraitzaileen artean. Entzun dezatela. Gaurko egunez, 1380an lehen sorgin eiza epaiketa egin zuten Parisen. 3 emakumei heriotza zigorra ezarri zitzaien. Sorgin ugari topatu ditut nik gaurko zerrendan. Gaurko egunez, 1871an Beatriz Piñeiro jaio zen Portugaldar, idazle, poeta, editore eta intelektuala, eta Portugalgo emakumeen emantzipazio mugimendu modernoaren aitzindaria. Portugalgo emakumeen egoera juridiko eta sozialari artikulu ugari eskaini zizkion Ave Azul, revista de arte e kritika aldizkaria argitaratu eta zuzendu zuen. Angela Davisen hitzetan, Maialen Lujan bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren irrintzietan, ahotskorden kontzientzietan. Ba, beste sorgin bat, gaurko egunez 1930an jaio zelako Niki de Sanfol, margolari, eskultore eta zinegile frantziarra, iraultzaile bat. Egia, Niki de Sanfolen obra oso ezaguna egin zen 60ko hamarkadan. Shooting Paintings, Nanas edo Tarotaren lorategia proiektuekin ezaguna egin zen bereziki. Bere hitzetan, Simone de Beauvoiren bigarren sexua aurre irakurri ondoren aldatu zen bere artea. Epa, ba, lotura. Simone de Beauvoiren izen agertzen denean nola edo ala beti agertzen da Jean-Paul Sartrerena. Eta hemen badago gertakari bat. Oh. Cuéntame otra vez ese cuento tan bonito de gendarmes y fascistas y estudiantes con flequillo y dulce guerrilla urbana en pantalones de campana y canciones de los Rolling y niñas en minifalda. Papá, cuéntame otra vez todo lo que os divertisteis, estropeando la vejez a oxidados dictadores, y cómo cantaste al vent y ocupasteis la Sorbona en aquel mayo francés, en los días de vino y rosas. Bide batez azaroaren 12an dator Bilbora, aurreko batean nahaztu nula nik entzulea, eta Ismael Serrano, bai, azaroaren 12an izango da Bilbon. 11 izango gara Bilbon. En Bolivia. Y cuyo fusil ya nadie se atrevió a tomar de nuevo, y como desde aquel día todo parece... Tira, Julen, jarraitu Ondo, ari zarete, ondo. Bai, bakizu zer
dan bereziki ona, abesti hau jarri dugula, aipatzen dulako momentu batean Jean-Paul Sartre, eta Julenek erabaki duela Jean-Paul Sartre aipatzen ez zuen abesti izatea jartzea. Hori zure errua da. Nola da, queda lejos aquel mayo, queda lejos San Denis, que lejos queda Jean-Paul Sartre, muy lejos aquel París. Listo, Jule, jarraitu. Gu bezalako inkultu hartaburuei, horrelako gauzak egiten usteagatik. Tira, gaira itzulez, 1945ko urriaren 29an, Jacques Calmic eta Marc Becbederrek bigarren mundu gerraren eta Frantziaren askapenaren ondoren sortutako Maintenant klubak Jean-Paul Sartreren hitzaldi bat antolatu zuen. Existenzialismoa humanismoa da. Hitzaldia komunikabide nagusietan iragarri zen eta antolatzaileek erantzuna ona izango zela uste bazuten ere gauak aurrikuspen guztiak gainditu zituen. Eta horrela eman zitzaion ofizialki hasiera existenzialismoaren mugimenduari. Eta hor gabiltza gero, galduta. Sunk inside a blankets, sprawled across the bed. We dream. Tira eta gaurko saioan zer izango dugun ere kontatu beharko dugu. Gauz asko, Iker Sanchineneak kaiak baten bidaiatzeko behar dugun materialari buruz hitz egingo dugu. Iker Gurrutxaga lankidea Bimera bidali dugu eta hango hitzaldietan ikasidakoa kontatuko digu. P. Diddy edo Smalls edo Sean Combs edo Daddy edo Didi edo dituen ez izen guztien abeslari eta ekoizlaren atxiloketa hitz egingo dugu. Magi Quintana Morcillok Baiona, Angelu eta Biarritzeko 18 eta 24 urte arteko gazten euskararen erabileraren inguruan eginduen ikerketaren xehetasunak kontatuko dizkigu. Tira, hori guztia horrengo 2 orduetan kontatzeko gaurkoa abiatu beharko dugu behingo. Zurriak 29 ditu entzule, konturatu espazara behintzat, eta aste artea da ongietorri bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin dagoeneko dantza ikasi duen Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Bastante aizea, Erdizka. Pixka nastu itxezea, baina bastante ondi izea, Bueno, gaur nekan kamara tala saio indete. Ointxe garriko du martxan, Hanek esnatzeko ordua badauka, Gure ia dun kamara zoragarri honek, zea. A ber, hortxe. Jo dago, gaizua. Aida piztutzen. Baita zuire. Zuekin Julen Goikoetxe garbe gozo, egunon? Baita zuei ere. Zuekin Goiuri ez eizarandia, egunon? Kuku. Eta izketan ari zaizuena, Uñigo Asensio Elurbide gaur, bigarren kafeak, esango nuke, 849 garrana duela. Bai, ez dugu baten bat galdu aste honetan. Piskat motel ari zaite igarotzen. Ez 850 garrana espero nuen gaur. Baina tira, Goiurik esaten badu 59 garrana dela, 59 garrana izango da. Basandakoa, goizak 10 eta 20 minutu, urriak 29, gu hemen 4, urrengo 2 orduetan zuekin zera, sardina bakalau. Siempre me suicido en lo que me importa. Volvería a hacerlo mal y eso lo sé de sobra. Es la parte 4 de la misma historia. Me crucé con tus amigas, no me soporta normal. Ya lo sé, estuvo mal, fatal. Yo también me odié. Ya ahora hablamos muy de vez en cuando. ¿Qué tal estás? Más o menos bien. Ya ahora hablamos muy de vez en cuando. ¿Qué tal estás? Más o menos bien. Pero estaría mucho mejor. Pero estaría mucho mejor si no hubieses pasado ni un segundo por mi vida ni a mirar. Ya lo sé, estuvo.
Esan dagoa goizeko 11:21 minutu, hementxe Carolina Duranteren normal kantu honekin abiatu dugu gaurkoa, eta maite duten festari ere asera mamarko diogu. Goiuri zer dezu muturra hola beraka jarrita? Nolatan, Carolina Durante? Ba, bida, gaur goizan biali lagun batek. Eharra da, Nei asko. Zein hau? Rosalia! Kuñaua dia. Zer dia? Kuñauak. Kuñauak. Egia da! Diego Ibanez, kantantia. Egia da. Edao, aiatatzen. Lapilirekin. Hori da. Rosarian aizpakin. Ba, Janire Arantza bebialit gaur goizean, eta ze kolaborazio xelebrea, baina agian Janire getzekien koñatua direla. Eske gaina ez da ateatzen. Diskoan normal kanta eta Carolina Durante, eta baten nahi zentzuten, eta Rosalia entzutezu da, tipo, Hori da, ez dago featurina, bai. Oso raro da. Ondo Goiuri? Bai, ez, bitxia iruditu zait, besterik ez? Ja, bazpa, muturra hola berak aukerzuta. Ez, bitxia iruditu zait. Udalekoak bukatu eta gurasoak bila zetuzenean bezala. Ui, ama. Nik dauket, benetan, Dira, bizitzako oroitzapen horietako lehenengo aldiz, nire hauak, beruntz itentzuela indarra, negar gure hori, lehen udalekutan gurasoak bueltan bila etorri zirenean. Eta negar gure auket eta zergatik, eta ezin ulertu oso ondo pasatzen ari zan, si ez da zer gertatzen da, ez da zer gertatzen da. Ez emozio festa bat gorputzean, eta tristura latza, eta bai, Goiuri gorrela xezuen horpegia. Beruntz, pixkete... Tristeta sarre dago, Goiuri. Erorita. Eta gizar duen baina. Eta Carolina Duranteren besta esteatekin jarraituko duz, tome kafe esaten du, eta nik kafetxo bat beharko nuke. Zein da zure maiteuta, Julen? Bueno, bani maite dut ez batekin nator, nahiko asalegoa da, besterik gabe horrela. Ez nukan buruan beste gauza gehiegi, eta bueno, hause kontatzea, otu zait. Ez dut maite, nola saltzen dudan, Ez dakit, parranda edo ospakizun bat egon denean, urrengo egunean, parranda hartan gertatu dena, behin eta berriz kontatzen eta azpimarratzen aritzen den jende hori. Kontakati madarikatu horiek. Hori da, eta normalean gainera ez da izaten, alakok bida ze ondo pasa zuen, zenba dantza egin zuen, eta ze pozik ibili zen. Normalean izaten da, alako balantza ondo xamarrak egiten zituen, eta alako ere ez dakin ez joan zen etxera, eta alako, eta ez dakit, normalean gainaz izaten da, bertan egon ezten jendeak gerora, bertan gertatu denak kontatu diotena. Eta horrela kontakatilu modura horrelako gauzak esaten aritzea, azteko, etzaran egon, isilik egon, han gertatutakoa antxe egon zirenek bizitu zuten, eta zuetzara inor, han egon den bati, eta zuk ez dakizu nola ibili den, ari kargu hartzen hasteko, eta are gutxiago, norbait, mozkortu baldin bada, lau aizetara, alako pertsona mozkortu dela esaten aritzeko. Hau ezkontzekin erasko gertatzen da, Eskontetan, mozkorra baino gehiago pasatzen dira bestelako gauzatxoak. Bai, hori da. Gure bintzat. Ni mozkortu esan du, baina izan litek gauza. Eta gero... Gure igandetan ez zea horiek komentaibak, Gure igandetan da... Bestelako izati, Juntzan, eta mozkorrek horiek balduzetan agero de mozkarrek. Atzo honek, lastana suelto zeukan, eta hola intzion horpeian bestiari, eta honek hola intzion da irriparre, eta hori biltzion dantzan gertuta, eta beste, eta horako kontuak. Bai da, eskontzetan gauza asko gertatzen dira, diote eskontzaterik beste eskontza bat ateratzen dela, baina eskontzetatik dibortzioak ere ateratzen dira, kontuz. Ezkontzaren asuntoak badu bere mami eta korapilloa. Baina ez dugu gora inori ipatuko, bestela kontakatio eginateke, eta Julenek esango lukez gaitu dela maite, eta Julenek maite gaitu, bere moduraino maite gaitu. Maite zaituzte dela. Baina egunen batean horri egiten ikuste baldima zaituztet, gaztakoa. Dama gaztakoa! Gaztakoa gaina, hola, txaka-txaka... Txaka-txaka. Mozten dan hori italiano ondi-ondi hoi. Gazta mota. Txaka-txaka mozten dan gazta mota. Bai, hola tapaken du eta barrutik laskak edo puskak ateratzen mozten dana. Ez hautzen dezue, baina igual ez dezue visualizatzen horrela, ze supermerkatuetan ja moztuta ematen dizue. Parmesanoa. Gazta parmesanoa izaten da, holako gazta puska bat, igual 10 kilokoa. Eta hor, tapa garbitzen diote, kentzen diote, txaka-txaka juten die gastatzen. Olako, ikusi zuen inoiz, ez? Jatetxetan, espagetia jartzezkiolak gainean eta horraztiala moitzen. Oite dute parmesano txiki batekin, ez da? Ola, jaketa, bai, kontzeptu. Olakotan ikusiet. Hori gaina Instagramen ikusiet, Osea, ez dut beste nion ikusi. Jaka. Beren bideak Gorkak ere erantzun digomen egunon, gaur antzerki klaseak hasten dira. Nik behin asterixia ahotsa jarri nion.
nik ez dut maite garraio publikoa, greba atzo eta berandu lanea. Bueno, horka, baina, garraio publikoko langileek ere eskubidea izango dute greba egiteko, zuk ere egingo zenuen inoiz greba, igual okerragoa da, grebarik gabe beti berandu datorren Renferen zerbitzua eta bestelakoak, baina tira. Informazio gutxi ni lurralde busta Renfen, bai, egia da, garraio publikoan bizitzea 2024 urtean ez dela bide erosoa, Nire bizitza da, eta maite dut ere, atzo polka dantza egin duen, ara? Polka. Egira, aste arte goiza da eta zenba gauza egin dituen ja gorka. Zagun nuke, Aste honetan ere. Nik ez dute zer egin, gorka? Aste hasi data, ez. Judo? Judo gaur goizean. Bai. Txakur txiki bat, opa, hortxe, saltxitxatxo bat. Nola izena horrek? Ino gauza bat pentsatzen nuen kotxe hau zurea zela. Bai, berdina da. Ah, bale. Eta ikusiot Beste gizon bat. Ez ezagun bat. Nire azten txakur batekin. Zure txakur batekin kotxe horretan eta pentsatut, ene? Asier Martínez bezala egin du, Lapurtzen ari dira. Ezin gainetik txakurrak. Bai, baina, gauza esan bizet, kotxe normala da, Ford Mondeo bat ola maletero oso altua ez duena, baina txakur horrek 15 zentimetro ere zituen izango, Erraz egin du. Eta, bai, jauzi ona. Bai, luzera jauzi hau beti ingo luke. 9,8 emango digu. Jurizi Zarandia zein da zure maite duta? Begira, gaur simple, gustatzen zait online joko bat, Connections izena du, New York Timeseko webgunean dago, eta agertzen dira 16 hitz, eta egin behar dituzu lauko taldeak. Osa, sailkatu egin behar dituzu hitzak, baina zuk ezakizu lotura zein den. Orduan kontua da, lotura topatu behar duzula. Adibidez. Egon jolastu benuen? Abai? Txin, gaizki ulertu dut. Bai, gaizki ulertu duzu. Ah, bale. Bai, gaizki ulertu duzu. Ez, hau da online jolasteko. Dos. Bai. Ez zure eragizko jolasa guztan zizkit gehiago. Bueno. Piskat raro sonatu du, baina ez zuken begira, adibidez, konotaziorik, gaurko Connections. Osa, daude 16 hitz, eta zuk inbertitezu sailkatu. 4 multzotan. Baina ez dakizu sailkapen horren arrazoia zein den. Orduan, gaurko hitzak dira. Laguna, erromatarra, originala, berria, bertakoa, denbora, kidea, praktikaria, country gizona, txiklea, erabili gabea, partaidea, poltsikoa, perfektua, herria eta belarria. Eta horre guztiak inzin bazu? Eta orduan, hemen daude 4 multzo. Osea, 4 hitzek zerikusia daukate, 4 hitzek zerikusia daukate, beste 4 hitzek zerikusia daukate, eta azken 4 hitzek zerikusia daukate. Baina kontua da asmatu egin behar duzula, zein lotura topatu behar duzu. Eta, divertigarria iruditzen zait, eta simple ez da ordaindu behar, egunean behin soilik jolastu dezakezu, da eguneko Connections dago, eta hortxe nere maite dute, eta nere gomendioa, gaur simple Connections. Ze hona, ala ere, ondo, baina nik lehenguan erakutsi zeniana gehiago uso ditzaidan. Akaso gero hemen zuzenean antenan jokatu dezakegu pixka bat. Bai, Zerutik urrun Eire maia manterola, zein da zure maite duta? Maite dut eza dakat. Gauza esango izut. Hasi behar dugu hemen kupoa jartzen, Maite dut ez eta maite duten artean egon behar du oreka bat. Bat hiru oreka, ez? Edo bat lau. Bai, eske pixka heiterra naiz. Orduan zaila da niretzako puntu horta iristea. Baina, bueno, berez atzoko nekan pentsauta, baina aldatu binun. Atzo astelenazo bat eukinun, ikaragarria. Eta orduan ez naunitzan, eta jaso segaskizola sentitu nun, eta behitu nun, eta, bueno, hilerokoakin izara, 3 egun tzeskaen izara berri txuriak zikindu nituen. Eta gorrotuet. Sentimendu hori, esnatu, eta ja bustita esla daola, eta zikina, eta erogarruen berdez, eta 3 egun dazkae izara hoiek. Baita, gaina garbitzeko egurra mamardi ez du, eta ja taktoa pixkat aldatuko da, ez? Bai, eta bastanteko puta da, barka bola esatea, baina alaxe da. Eta, bueno, hori, gorrotuet hilerokoa eukitzea, hori, hola da, oza, barkau, nahiko nun ez euki, eta astelengo iztan, oaindik eta gutxio. Hori, ama, nik hemen bestia jarri nahi nun, baina blokeatu egin da gure sistema. Gorrotuaren mugak. Bai, isiltasuna bertu igual momentu honek. Hori izango da, bai, saminean lagun. Bai. Horen bai. Txori bat kolpatu da kristalaren kontra,
nirekin diardu, nirekin diardu, besterik ez, besterik ez. Ba, nire maite duta, bai, asteburu hori begira jarraituko dut, ze aurreko igandean esan ezinekin jo genuen hori bai gaztetxean, Larrabetzun, eta antxe ja, bueno, ba, kontzertua bukatu, jende andana bildu zen bertan, oso kontzertu berezi eta polita izan zen, oso gustora aritu ginen, eta kable bat edo, zer irrizitzaidan, holtza txiki bat jartzen dute, holtza txiki bat dago, tarima moduko bat, modular horietakoa, eta justu azpian, ba, losa moduko lurra, ez? Eta antxe kable hartu, eta ikusi nun, seldiz bat zirudien zerbait pegatuta, zinta amerikanarekin, zinta beltzarekin. Eta eratu nintzen begira, esan, hau ez da seldiz bat, hemen zerbait dago idatzita. Argazki atera nion, eta irakurriko dizuet, antxe jartzen zuena. Batzutan hitzek ez duten nahikoa esan indar. Batzutan hitzak ez dira aski, batzutan ez dago hitzik. Eta alare, esan beharra dago, hitza besterik ez dugu. Batzutan norbaitek hitza hartu eta mundua hitzik gabe geratzen da. Giselle Pericot, ekarri nahi nuke gogora, hurrengo kantuan. Batzutan hitzak soberan daude, dena dugu eraikitzeko eta egitura oso bat eraisteko. Ba, antxe topatu nuen eta gotzon barandieran antze bilen. Eta saiatu ginen asmatzen, noren haute zen. Baina, han jotzen ibili zen Gorka Urbizuren letra ez omen, eta deskartatu egin genuen. Eta, santzidan, pentsatuko diat, nork jodiken hemen azken asteotan, ze Giselle Pericot gaiatik gaurrera, hainbeste denbora ez tegaro, eta hainbeste kontzertu ez dituzte egin. Eta horne bilen ikerketa garatu nahian, eta atzo Goiuri irakutsi nionean, santzidan Goiurik, ba, hori Gorka Urbizuk, baietz bere kontzertuetan mintzat hasiera hori edo esaten duela. Hori da, bai. Uste besterik ez abestiaren aurretik, edo, daien beste abesti bada, baino nik Gorkaren kontzertuan hitz horiek entzun nizkion, ba, abestiari sarrera modura, ba, Giselle Pericot aipatu zen, eta hitz horiekin zehazki. Beraz, bai, misterio argitu nuen Gorka Urbizuren papera da. Ba, oso politalitzateke konfirmatzea besterik ez kantuan dela, ze besterik ez kantu bi daude munduan, bata Gorka Urbizurena eta bestea esan ezinena, eta antxe esan ezinen kontzertuaren ostean Gorkak besterik ezen aurretik esaten duena topatzea lurrean pegatuta, bali, izango litzateken nire maite dut, edo maite dut pentsatzea hori horrela dela eta lotura kosmiko hori gertatu dela bintzat. Besterik Goizeko 10:35 minutu izango dira 2 segundu barru, hementxe zuzenean Naiz Irratian bagoaz aurrera gure gorko lehen gonbidatua aurkeztera. Naiz Irratian zarete. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Baiona, Angelu eta Biarritz inguruko 18 eta 24 urte bitarteko gazteen arteko mintzaira ikertu du Maili Quintana Morcillok. Euskararen biziraupenerako duden garrantziaz jabetuta, master amaierako lan forma eman dio ikerketa horri eta behaketa ugari egin ditu gazteen hizkuntza ohituren inguruan. Bertatik atera dituen ondorioen berri jasotzeko gonbidatu dugu bigarren kafera eta ondorio ez haratago ikerketak gauzatzeko erabili duen metodologiaz ere aritu nahiko genuke berarekin. Maili Quintana, egun hon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon.
Mira, Maili, sakonduko dugu eta joango gara ikerketaren inguruan hitz egiten, baina horrela, entzuleak erakartzeko lerroburu bat eskatuko bagenizu egin duzun lanaren inguruan, ze lerroburu jarriko zenuke? Galdera zaila da hori. Horko idearik garrantzitsua izateke, batez ere, bazegoela green bat ikertzeko gaztek nola hitz egiten duten hitietan eta Baionan kasu hontan, eta hori zenekia eskilenengo, ezak lerroburu hori behar bada. Tira, Maia, hasieratik hasiko gara, eta ikerketa egiten hasi aurretik pentsatzen dut aurrelanketa bat, eta ikertzeko gai hori topatzea edo bilatzea ere badagoela, ezta? Nondik dator ikerketa lerro hau garatzeko ideia, zein da iturburua? Ni Baionan bizi naiz, eta hemen egin dut masterra, eta horren azken bi urtetan hemen egin dune bizitza orokorrean. Eta banaukan alde pixkat grina ni Donostiarra naiz, eta pixkat beti senditzen nola ere hiriko euskera, gaztek nola egiten dugun, eta dana, eta bestalde ere bai gazte mugimenduan ibiltzen naiz, eta gazten inguruko gauzetan. Orduan, esaten duen, behar da ikertu, beharko genuke behintzat ikertu nola hitz egiten duten gazteek hemen Baionan, eta noski lagunen hizkera ikertzea beti divertigarria da. Baiona Angelu eta Biarritzeko eremua hartu duzu nolabait ere ikerketarako, bada, arrazoi zehatzen bat ikerketa eremu hori aukeratu izateko edo besterik gabe hartutako erabaki bat izan da, eremuarena? Aipatu duan bezala hemen bizi naizelako, orduan ezagutzen dut hemengo jendea, eta azken finean, gero azalduko eta metodologian, baina nahi nuen alik eta nolabaiteko datu puruenak lortu eta master mailako lan bat zen, orduan ez ezin oso eremu handi bat hartu kontutan, eta eraberen ez zegoen lanik egina Baiona inguruko euskeran, edo Baiona Angelu eta Biarritzeko euskeran, orduan esan etxean egingo dut, eta nire lagunei egingo diet, eta nire lagunei, eta nire ezagunei, eta haien euskera ikertuko besterik gabe. Eta ez dakit, zuk hor bertan bizita, jada bazenuen, bertako errealitate horren berri, aztertu nahi zenuen gaiaren errealitatearen berri, ikerketak gauzatzen joan ala, zure iritzi edo lehendik zenuen ideia hori aldatzen joan da, edo lehendik zenituen ez dakit, aurre iritzi edo nola ditu, berresten joan zaizkizu. Nolako prozesua izan da, zuretzat, barrutik? Egia esan ikusi nuen, gartzen ziela gauza bereziak hemengo gazteekin, adibidez ikusten nuen frantsesezko hitzak, hauskatzen ziela frantsesez, eta ez ziela behar bada euskara egokitzen, ikusten nuen ere bai, fonetika aldetikan sortzen ziela, batez ere gazteenengan arazo batzuk, edo ikusten nuen eragina demagun ingelesetikan, edo gaztranetikan gauza batzutan, eta orduan, badazkan susmo batzuk, eta honek besterik gabe egin duna izan da ikusi susmo horiek, bai kuantifikatu daudelak, eta garatzen ari aldaketa batzuk direla. Orduan, bai, dakit aurre iritziak ziren, baina gehiago zen, antzen baten dituen, ez zuen nire lagunak hitz egiten, hau esan du hola, edo hau esan du hola, edo ez dakit, zatik hauskatu horko aurrorrek hau horrela. Eta orduan, hori biltze aldera, eta gauza berri pila topazo ditut, noski. Mai, interesgarri egin zaidan kontzeptu bat aipatu duzu horreko erantzun batean, hiriko euskara kontzeptua aipatu duzu, hori ere ezberdin du beharrekoa da, esan nahi dut, hirian hitz egiten den euskara eta ez dakit, herri txikietan edo hitz egiten dena ezberdin du behar dira. Nik uste dut gaur egun geroza lausoagoa dela behar bada muga hori, baina noski beti bada, nik uste gehiago dela soziologikoa ez, bada estigma moduko bat hiriko euskaldunen kiko, euskara ez da ainona, ez da agian, eta gero dependitzen du familia, pertsona guzti, baina ikusten badugu gure irudimenean behitzatzen dola antzematen dugun, askotan hiritako euskaldunak ez dira euskaldun, kakotx tartean, onak. Edo bai konplexu asko, ez euskalkia lausotu delako, edo gurasoak behar bada euskarek hasi utelako, baitzakite euskaltegian, eta horren euskara batua delako. Gaur egun ustez, gerozta lausoagoa da, baina aldi berean badago, honik grabaritzut behintzat, hirikoa zarenean baduzula euskararekin beste lotura bat behar bada. Aipatu duzu, Maili, zure lagunen lagunei egin diezula ikerketa, edo zure pertsonaiek erabili dituzula ikerketarako, 18 eta 24 urte buelta inguruko jendea,
ez dakit, beraiek konstiente ziren, ikerketa hori egiten ari zinela, edo izan da nolabait ere kanpotik egindako automate bat beraiek ez daitezen horre ikerketararegantik baldintzatuta sentitu. Ni lagun gertukoenek bazekiten, baina ez ziren sartzen adin kategoria hortan. Orduan, gehienek bazekiten, eta gero beste gehien bat lagun baten bat gertukoa bai agertu da ikerketan, sartzen zelako esalkapenean, eta bai bazekien, baina nik esanen simpleki hitz egin normal, ez pentsatu gehiagitak ito. Azkenean nik nahi nuen zen izkera nolabait organikoa, edo bat-batekoa, arduragabea, ez formala. Eta beste izoten nien hasiera batean jartzen izkenean hartzen izken TikTok batzuk eta dena orduan esanen, bueno, ikertuko dut pixka bat zuen euskera, aditzak behatuko ditut, zuek besterik gabe hitz egin normal, ez sartu horren bat zuen frantzesa sartu zakezue frantzesa, nahi duzuena, esan ditu ninagoelako hor zuen euskera molatu behar duzuenik, edo erregistroz alatu behar duzuenik, ez ezer. Eta nusotzo gehientan hori ongi bete da. Da bestalde ere bildu nituen WhatsAppeko audioak eta bertan jadanik zen bezala zegoen horrez duen ezer eskatu behar aldatzeko edo ezer ez. Pentsatzen duzuk naturaltasun hori edo eskertuko duzula, ez da ikerketan ondorioak atzeratzeko zuretzat benetakoagoa izango dela akaso, bi lagunen arteko WhatsApp audioen arteko elkarrizketa, zuk ikerketarako presiski elkarrekin hizketan jarritako bi pertsonena baino akaso? Bai, gero bi pertsonak aukeratzen ditunean beti lagunak ziren hain artean. Orduan, WhatsAppeko audioak, bai, noski horiek ez zegoen bat ere gidoirik ezen ezer orzan jatzen nuen bazegoena, ez? Piskat nire usta txikia, baina ez da baina saioetan alare saiatu naiz, ezin ginen taberna batera, taberna baten ez da entzuten, ezin da grabatu, gero ezin nuke hori transkribatu. Baina, bueno, lore saiatzen nintzen sortzen giroa eta hortarako adibidez beti jarnituen binaka edo irunaka eta beti lagunen artean, anaiarreben artean, edo lengusun artean, edo militantziak ideen artean, hau da ez ditun jartzen ez ezagunak haien artean, ze horrek ez luke sortuko behar da izketaldi natural hori. Eta orduan beti sortzen zen momentu batean haien artean zakite edo ez tabaiatxo bat, edo beste, bai. Pixka bat jarri dugu, testu ingurua, ikerketa nondi nora joan denaren inguruan. Pixka metodologiaz aritu nahi nuke orain Maili, ez dakit, zein izan da horrela modu orokor batean azaltzeko erabili duzu metodologia? Hasiera batean eskatu nituen WhatsAppeko audioak bidaltzea. Orduan hori izan lehen urratsa edo lehen metoda erabiluna. Orduan nire lagunei eskatu nien, duzue kontaktu zerrenda bat, jendea zonalde honetakoa, edo menek duna bere bizitza, adein honetakoa, eta balin batzu bere audioak bidali, beti baimenarekin, ez? Eta horrela lortu nituen 130 WhatsAppeko audio, eta ez ziren eginak espreski niretzat baizik, eta jadanik grabatuak ziren, orduan bikaina zen alde hortatikan. Kontua da, horren arazoa da, hor ez dugunez gidoi minimo bat jarri, ezin genuela ezaugarri espezifiko batzuk begiaz nola gatzen ziren, biltzen genuena. Ea ze jasotzen genuen azkenean influx hortan. Eta orduan hori anantzatu genuen, eta ikusi genituen hainbat gauza agertzen zirela, eta ez genekin ziren ea WhatsAppeko audioak azkar ibiltzen zirelako, edo azkar mintzen zirelako hor, edo besterik gabe akatsuatzen egin zutelako auskeran. Orduan, gaur da genituen hor, topatutugu gauza hauek. Eta orduan hortarako bigarren fasea izan zen eztabaida saioak egitea. Guztira 9 eztabaida saio egin genituen. Eta ordu bete inguru irauten zuen eztabaida saio bakoitzak. Hor esan bezala jartzen dituen binaka edo irunaka lagunak, familiakoak edo militantziak ideak. Eta ordu bete irauten zuen, gutxi gora bera, ekartzen dituen 5 TikTok inguru, atera dituen TikToketik bideo batzuk, azkenean TikTok baita edo Instagram resakolako zebait dira gehien kontsumitzen ditugun edukiak sareetan. Eta jartzen dizken pasarteak, zen baten bat, zen denek Euskal Herriarekin lotura bazuten, euskaraz bat ziren batzuk, baina Ipar Euskal Herrian oso gutxi badira euskaraz. Eta bestela frantsesez, baina Euskal Herriari buruz pixkat ere emozioak sustatzeko horrekiko. Eta orduan hori jartzen nuen, baitun galdera batzuk, baina gero eztabaida librea sustatzen nuen.
Maili, aipatu duzu nolabait ere lehendabizi izan direla WhatsApp audioak eta horrelakoak eta ondoren eztabaida saioak. Ezberdintasun handiak somatu dituzu, batetik bestera esan nahi dut WhatsApp audioetan nola hitz egiten dugun eta gero eztabaida saio batean, beste pertsona batekin aurrez aurre gaudenean nola hitz egiten dugunen artean ezberdintasun handiak somatu dituzu? WhatsAppeko audioetan asko azkarrago mintzo ziren hori argiki. Horregatik askotan baitun zalantzak ezaugarri bat gertatzen zen azkartasunarik gatik edo besterik gabe horrela azkartzutelako. Baina bestela, adibidez kode aldaketara aztertu dugu, nola aldatzen zuten frantsesetik euskerara, eta agia esan antzeko agertzen zen hori. Esaldiak naturalki agertzen dira askotan eztabaida saioetan. Ez zirelako eztabaida, Nikola ditut, baina azken finean zen lagunen arteko elkarrizketa bat gai baten inguruan, eta gaiak ziren ez dakit, aserrera zazituzten gaiak, edo gogoko izuzten gaiak, edo gogoetak, eta ez da beda esan digute egitan WhatsAppeko audioetan ikusi entzun genituen ezaugarri horiek fikatzeko eta ikusteko, bai, horrela geratzen da. Aipatu duzu, eztabaida saio horietan, Maili, alde batetik TikTokeko bideoak edo erabili dituzula, Instagrameko materiala erabili duzula, nolabait ere, gai zerrenda osatzeko, gazteen inguruan ari gara hizketan, eta gai hoien inguruan, ez dakit, gai hoiek ere, ez dut, uste, hausaz aukeratuta egongo direni, pentsatzen dut, gazteek ere akaso horrelako inputen inguruan errezago hitz egiten dutela akaso sakonagoak edo beste modu batekoak izan daitezkeen gai batzuen inguruan baino? Ez dakit, honetzako lan honetan sare sozialen papera handia zen pasarte guzti bat bere genuen oinarri teoriko eta marko teorikoan sare sozialei buruz, eta gazteekin zelako harremana zuen ikusteko, eta azken finean sare sozialetan erabiltzuten hizkerak oso emankorra da, termino asko sortzen dira sare sozialetikan, kontua da ingelesarekin biziki lotua dela. Orduan askotan hor ikusi behar genuen ingelesarekin ze lotura zegoen, eta kode aldaketan ikusi dugu horrek zer eragina zuen ziren ingelesezko hitz pila bat sartuak zirenak, edo terminoak edo aditzak sortzen zirenak berriak. Orduan eragina badago azken finean neologismoak sortzeko, baina neologismoak ingelesetik hartakoak ziren. Gure kasuan behintzat, eta egin dugun ekorpusan behintzat bai. Tira, beraz, metodologiaren inguruan ere hitz egin dugu apur bat, Maili, eta behin material guzti hori jasota eta ikerketa lana eginda, ikerketa lan horretatik ondorioak ateratzea tokatzen da. Hasteko eta behin horrela modu orokorrean aipatzen hasita, zein izan litezke atera dituzun ondorio nagusiak? Ondorio nagusien alitzateke ahoskeran behintzat berrikuntzak gehienak frantses hizkeretatik datozela, hori egin dugun ondoriorik agian nagusiena, eta hor begiratu beharko zela azken finean ze garatu daiteken etorkizun ere frantses ahoskerarekin, ez? Eta beste ondorio bat da kode aldaketa guztiz normala dela. Ez da zerbait gazteena bakarrik dena, ez da gazte ezaugarri bat soilik, baina gazte guztiek eratzuteko kode aldaketa denek ez dago salbuespenik. Eta era bat natural. Orduan horrek ere eragina du, azken finean ea nola azartu beharko dugun hizkera, bai buruan nola gertatzen eta dena, azken finean gazte guzti hauek elebidunak direlako txikitatik. Ez dira euskaldun elebakarrak. Eta hor, pentsatzen dut, gazteek eta aipatu dituzun sare sozial hoietatik eta ere, zuzeuk aipatu duzu, Euskal Herriarekin lotura izan zezaketen gaiak planteatu dituzula, baina euskeraz material askorik ez dagoela sare sozial hoietan, beste hizkuntzetan jasotzen diren input hoiek ere izango dute, ez? Hizkuntza ohitura hoietan eragina. Bai, azken finean sartzetan gehien bat frantsesezko edukia kontsumitzen da. Badago euskerazko edukia, baina askoz gutxiago da, gehiena hegoaldean sortzen da. Orduan horrek ez dago referentzialtasun hori, eta azken finean ez daudenan TikToken ez duzu gena esfortzua bilatzeko. Zerbait euskera zuretzat edo denbora hori hartu nahi duzuna da, alik eta errazen hartu mugikorra eta entzuten ditu. Orduan askotan horre frantsesezko bideoak daude, edo bestela ingelesezkoak hori gira bizkuntza nagusiak gazte hauen kasuan ikusi dugunez haien hizkeretan, ze adibidez ingelesezko hitzak askotan frantsesez ahoskatzen zituzten, eta ez euskeraz. Orduan ikusten hazen zuen hizkuntza nagusi horiek.
Hegoaldea aipatu duzu, Maili, hegoaldean ere sarritan entzun izan dugu, ez? Nolabait ere, bazuk aipatu duzu erreferentzialtasun horiek, edo erreferente horiek, euskarazko erreferente horiek falta direla, aipatu duzu akaso, iparraldean baino eduki gehiago egon litekela hegoaldean, sare sozialetan euskararen inguruan, muga bat badagor, oraindik ere existitzen den muga hori, muga horren bueltako herrietan, Maili, orain aipatu ditugun Baiona, Angelu, Biarritz, hegoaldetik ere badira muga horren inguruan beste hainbat herri, somatzen da, ez dakit, bertako gazteen artean euskararen inguruan, euskararen erabileraren inguruan, aipatzen ari garen inguru honetako antzekotasunik somatzen da iparraldearen eta hegoalderen artean? Nik ez dut hori ikertu, baina badut asmoa ikertzeko aldudanean Hendaia inguruan zegratzen ere bai. Hendaia inguruko nik oso interesgarri izango da, ikertzeko ni hango jendeakin nintzen naizan eta guzti beti nago hor belarriak irekiak, zetu esan duzu, izkuntza hauek, nahazituzu euskalki hauek, baina ez dago ikerketarik horren inguruan behingoz, eta hori handi asmoak gero ez, segitza ikertzen kostalde osoan eta Hendaiaraino iristea. Beraz ikusikoa, baina bai normalean topatutuko ditu gai ez, gaztaniazko gauza asko ere bai Hendaian eta euskalki ezberdinetan ere bai. Maili, lehena esieran aipatu dugu, hiriko euskara aipatu duzula, hiriko euskara zaratago, herrietako euskara ere aipatu dezakegu, ez dakit, herrietako eta hirietako gazteak elkarregin daudenean, batak bestearengan eragina izaten du, da hiriko euskara eta herriko euskara horiek nasten dira? Nik uste garrantzua dela jakitea Ipar Euskal Herrian gazte euskaldun gehienek ikasten dutela elkarrekin Etxepare lizeoan. Orduan, bertan nahasten dira, argiki badago eragin bat eta dago izkeraren homogeneizazio bat, azken finean euskal gazte ia guztiak elkartzen batuzu lizeo berean, bai kostalekoak, bai barnekaldekoak, hor zerbait geratuko da, eta hori dugu ikertu, baina bai ikusten dugula izkeraren homogeneizazio moduko bat. Gero kontua da, jungo bagina ezakite, hortzaizera edo atarratzera beharko genuke euskalkia ere kontutan hartu agian, ez dena inbeste kasua Baionan, baina badago homogeneizazio bat, bai nabaritzen da. Baina, badakitala ere, daude, uste badia dinamika desberdinak ez, nik hau ez dut ikertu, baina nire oharmenea behintzat, demago nahi ziberutar batek itzaiten badu Baionako batekin batura joko du. Baina agian, base nafartarra dela prestigio duen euskalkiara ikusi dugu gure lanean, horko ezaguarek hartzen baitituzte askotan, naizta ez izan bertakoak. Eta hor ere ikus daiteke, behar bada, base Nafarra porterazko euskalki hori dituzenak ez dutela enbeste aldatuko egin izkera. Ez dakit, Maili, gazteekin egin duzu lan ikerketa hau egiterakoan, gazteei helarazi dizkiezu, edo gazteekin landu dituzu, ondorio hauek? Oraingoz ez dut aukia aukera hori, baina badut asmoa Baionako gazten egingo hitzaldi bat, Laister, Hogeitabian ustut, eta bertan nahi nuke gazteekin partekatu, baina, ere, eskartu ditut nire partaide guztiak, lekuko guztiak, eta aipatu ditut bai piskataiekin, lagunekin ere bai. Badakit gai hau, ez ere esan nahi izan duela hemen Baiona inguruan. Baina ikusiko da, zizpara joten nahi zenean mintzaldia, hor ikusiko da, ea gertatzen diren, ze interesa hauten ere bai. Esan duzu zer esan eman duen gai izan dela Baiona inguruan, ze aldetatik edo zergatik izan da hori? Azkenan ikustut ez denez Baionako euskalkirik teorian ez da, tradizioan ez da behintzat. Orduan ikustut horrek pixka bat ikusiaren egin duela, eta gero, dira, dependitzen du ez, bi modan hartu daitezke ondorioak ez batzuk dira, euskarari da bizi irauten, nahi da arramoldatzen aldiro, orduan hortikan batzuk badoaz, begira Baiona badau, eta beste batzuk diote, ikasu, da frantzesa oso indartzu sartzen gure euskeran, orduan marko genukean horrekin kontu zibili, badira bi horiek, eta hortik entzun daiteke horren haste bat ere bai. Garbi dagoena da, Maili, euskararen biziraupenaren gakoetako bat gazteak beraiek izango direla, egin duzun ikerketa hau, euskararen erabilaren ikerketa hau, estrapolagarria izan daiteke beste adintarte batzuetarako, adintarte horien errealitatea ere ezagutzeko?
Dependitzen duze faktorek, ez adibidez ahoskeran egiten badugu konparazio bat, nire ustez desberdina izango da. Eta dependitzen du ere bai, hor faktor asko sartzen dira, odun ez dakitze puntuan esapolagarriak diren, izan ere heldu asko ez dira euskaratuak izan euskeraz, hauek bai, gehienak bai. Kode aldaketaren kasuan behar bada, bai, kode aldaketa presente dagoen gauza bat da, baina Zelena ez dakitze punturaino, adibidez, orduan, hau oso espezifikoa da bere adintarterako, hartutelako kontuan da, adibidez, bai denek ikasutela euskeraz eskolan, besteek agenez. Euskalkia batuaren sorrera baino gehiago batuan murgiluta daude hauek, orduan bai. Eta bukatzeko Mai, lehen zertxo bait aurreratu diguzu, baina ikerketa lerro honek zure buruan behintzat, ikerketari jarraipen eman dezaioketen beste harimutur batzuk ere zabaldu ditu. Baduzu beraz, lerro honi jarraipen emateko asmorik? Bai, nahi nuke Lapuriko kostaldea egin. Ikertu gaztek nola hitz egiten duten. Ez dakit ikusi beharko nuke, ze punturaino sakonduko nuken, sintaxia, neogramatikan, orain batez ere ahoskeran zentratu naiz, eta, kode aldaketan ere bai. Horren, horiek biak seguru. Baina ikusi beharko nuke, ze eginetaraino beharko nuken sakontu eskuriapen hortan, sartzen naizen aditzen gramatikan, aditzen egituran, sintaxen gramatikan hori guztia. Baina, bai, baut asmoa. Ederki, Mai Quintana Morcillo, Baiona Angelu eta Biarritz inguruko 18 eta 24 urte bitarteko gazteen arteko ikerketa, mintzairaren ikerketa egin duzuna, mila esker, bigarren kafean, ikerketaren ondin orakoak azaltzeagatik, eta esandakoa, ikerketak lerro berriak baldin baditu, aurrera gore izango dugu elkarren berri. Mila esker! Mila esker! Agortu dugu Mai Quintana eta tira, egoldera pixka bat egin, bidasoa zeharkatu, baina bidasoari pega-pega eginda geratuko gara Petxiren eta Etxeko Uztaren bi bide kantu honekin. Eguardiko 11 bidean, 2 minutu besterik ez, eta azken orduari helduko diogu segituan, Oñatza Izpuru lankidearen eskutik. Izitzada, wakarrata, ez ditu bibide baizi, triste bezigin dezke edo Bizikintezke edo erdi pozik. Triste bizikintezke edo erdi pozik. Triste bizikintezke edo erdi pozik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egunon, ongi etorri naiz irratirak. Egunon Pei, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria, egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Keep calm and bigarren kafea. Goaz estudio zentraletara informazioaren ari horri heltzea, azken ordua, Oñatza Izpururen eskutik. Oñatz, egunon? Egunon bai, Asensio eta egunon lagun guztiak. Aurken sola presoa aske geratu da gaur, espetxe zaintzako epaile zentralak onartu du baldintzapeko askatasuna eta 16 urte ondoren espetxe atzean utzi du Nafarrak aurtengo maiatzetik 3. graduan zegoen Iruñeko espetxean. 2008an atzeman zuten Iruñeko Aldezarrean eta ordutik egonda preso. Lehenago ere 2 urtez izan zuten gatibu kasu bereziki lazgarri batean. Beste 3 gazterekin batera Leitzan UPNeko zinegotzi bat hil izana leporatu zioten. 2002an atxilotu
zuten ustez Urbasa komando deitu zieten horretan parte hartu izanarekin. 2 urtez oso gutxi izan ziren horrekin zerikusirik ez zutela salatu zutenak. 2 urte pasata orduan Espainiako Entzutegi Nazionalak errugabetu egin zuen eta frantses estatuan atxiloturiko beste 2 pertsona akusatu. Mikel Soto zen, atxilotuetako beste bat orduan eta gogora ekarri zuen 20. urteurrenean jasan zituzten torturak. Izan ere, tortura haietan lortutako testigantzak izan ziren 2 urtez espetxean mantentzeko giltza. 2008an berriz, atxilotu zutenean ere, ospitalean amaitu zuen solak gara jakinal izan zuenez. Ordutik, Espainiar estatuko hainbat kartzeletan izan da, dispertsioen ondorioak pairatuz. 2008an Puerto 3 kartzelan zegoen, bererekin atxilotu zuten eta auzokidea zuen Xabier Rey bere zegan hilik aurkitu zutenean. Ondoren, Algecirasen eta Burgosen eduki zuten. 2021an, Iruñeko kartzelera gerturatu zuten Donibane auzoko presoa eta gaur berreskuratu du baldintzapeko askatasuna. Kontatzen ari gatzei zuen nola, gaur greba egun duten Nafarroan, irakaskuntza publikoan egiten den bigarna da hilabeteko epean, ratioen apaltzea, plantillen egonkortzea, erosalmena berreskuratzea eta lan karga arintzea aldarrikatzen ari dira. Manifestazioa martxan dute, grebaren nondik norakoak azalduz, Josu Arraiz Labeko ordezkaria izan da gurean. Oso goiz da, zifrarik izateko, daukakun bakarra da, azken aste hauetako impresioa. Eta gure impresioa egin ditugun egun asanblada baino gehiagotan, bada benetan jendea gogotsu dagoela eta hortikan ondorioztatu duguna bada, greba edo mobilizazio honek benetan arrakasta izanen duela. Azken egunetan mugimendu bat baino gehiago izan da, Hezkuntza Sailak proposamenen bat egin izan du, Carlos Jimeno Hezkuntza Sailburuaren partetik, baina sindikatuek eta langilek uste dute ez dela nahikoa. Tartean eskatzen dute aipatu ditugun bezala, ratioen murrizketak edo orain arte ukatu izan diren beste zenbait afera, soldata ere bada aldarrikapenetako bat, irakasleen egonkortasuna ere eskatzen dute, oso altua delako hezkuntza publikoa. Ikaragarria da, ikastetxe batzuetan urtero gertatzen den irakasle aldaketa izugarria da. Plantillaren erdia baino gehiago urtero berria da. Eta horrek dakarren guztiarekin, ez? Ikastetxe horrek dituen proiektuak eta planak aurrera emateko ez dago jarrikotasunik, ikasleen aldetikan ere urtero aldatu behar tutorea eta hori oso ohikoa da. Honetan aipatu moduan, Iruñean zutabe ezberdinen bidez ari dira egiten manifestazioa. Azken aipamen bat, kasu honetan gaur goizean ertzaintzak mozal lege aplikatuta Euskal Herria Biziriko kide bat auzitegian delako. Mendian zegoen, ertzainek identifikatu zutenean parke eoliko baten kontrako mendi martxa bat antolatzean, eta elkarretaratze egin dute emakume horri elkartasuna adierazteko Gasteizko epaitegian. Iturrietan aurreikusita zegoen parke eolikoaren kontrako mendi martxa aritzen antolatzen, aipatzen ari garen emakume hau ertzain batek identifikatu zuen, ez zuen agiririk soinean eta horren ondorioz mozal legea aplikatu zioten. Horren aurkako helegitea jarri eta gaur da horren bista helegitea isuna eta horren harira epaiketa mozalegea salatu dute, baina baita ere militantzia zigortzeko ertzainek erabiltzen duten muntai poliziala, mugimendua ekonomikoki itotzea egotzita. Goizeko 11:04, oraino lagunok kontatzeko genuena momentuz. Eskerrik asko oinatze Aizburu, Eguerdiko 12etan informazio gehiago izango dugu hementxe naiz erratian, baina orain aurrera egiteko orduare badugu eta murgildu bar dugu gai korapilatsu batean. Alba dugu bintzat. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's go. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes. Trying on all our clothes. Boys blowing up our phones. Drop top and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties. Trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop. DJ, blow my speakers up tonight. Tira, hurrengo minutuetan hemen, ez dakite, 2 eta 2koa izango dugu, eskuz binakako partidu baten finalaren modukoa, hurrengo gaiak korapilatxua da oso, saiatu gara, Julen da biok nolabait ulertzen, baina, tira, Eire Maia eta Goiure Zeizarandiak desente hobetu ulertzen dute, eta Eire Maiak, ekarri du gurera, ze lehen galdera bururatzen zeguna da, nor da, pi dididelako hau.
Bai, bueno, hau azken hilabetan, bueno, onda pilpilan ez urrengua, osea, ondaz bakarrik itzein da, eta, bueno, informazioa gana bideo altikateet, baina, igual, eskeze desageratzen daude, orduak ondaz itzaiten, bideo pilo bat, eta, bueno, da pixkat laburpen bat moduko bat, ze imposibilia hori dana esplikatzea guain, baina, bueno, galdera da, zein da P. Diddy, pertsonaia hau, bueno, guk badakigu, inigo julen zuek ezakizu zein den P. Diddy. Aitortu behar dut, gaur goizean izan dudala, zuei entzun dizudanean, pertsona honen berri lehen aldiz. Ados. Nik atzo, edo eren egun, ez da inoiz aipatu zen duten hau, eta igual iniz goiurira itu diot, baina ez daukate... Nik gauzat esan dizuet, entzun dituzuen disko askotan, ekoizlea, P. Diddy izan da. Bai. Bueno, hori, galdera da, zehai da gertatzen, nor da P. Diddy pertsonaia hau, egunero zerbait berria eta ateatzen beretaz, informazioa etengabe da eguneratzen, eta hori, zein da P. Diddy. Bueno, tipo hau, hola dituko jau, ez daka beste adjetiboik, Sean Combs izeneko P. Diddy edo Puff Daddy ere deitu izan zaio, izeneko pertsonaia hau, New Yorkeko Harlem auzoan jaio zan, 1979an, hip-hopeko munduan murgildu zan, oso goiz, eta hemen paper handia dute, East Coast eta West Coast zonaldek estatu batutan, bea East Coast zonaldekoa zan, eta eszena horren, bueno, pixo handienetako batzekan pertsona zan. P.Diddyn karrera diskografiketan hasi zan, beak zigilu diskografiko bat zekan, Bad Boy Records izenekoa, eta hemen artista oso ezagunak zeskan zigilu horretan, adibidez The Notorious Big, eta disko oso garrantzitsuak atea ditu, eta beha da horren danan atzian. Eta, bueno, aipatu du Notorious Big horren eriotan ere pixka bat involukratuta omen dago pertsona hau. Hori da, momentuz, hau konspirazioan geratzen da. Hemen, kasu honetan badaude gauza batzuk errealak direnak eta frogatuta daudenak eta epaile baten aurrera eraman direnak. Hori da. Eta daude beste asko, direla pixka bat konspiraziotik edo susmoetatik edo beste abeslariek abestietan aipatu dutenetik eta batzutan muga zaila izaten da, bueno, muga non jarri ez, zer dan egia, zer dan gezurra, zer dagoen momentuz frogatuta edo zer ez. Bigen eriotzean parte hartu zuela, hau sartuko genuke konspirazioen poltsan. Baina da pertsona bat, igual munduko konspirazio erditan parte hartzen pertsona bada. Osea, ez daka zentzua benetan zenbat espazio akaparatzen pertsona honek. Eta, bueno, esan bezala, urteetan musika munduan murgildu zen, eta musika munduan behar rapero ezlare bai hasi izan bere karrera egiten, eta izugarrizko arrakasta izan zuen, hori azkenean handilenen artean mugitzen zalako, eta behaiekin kolaboratzezun, edo behaiekin diskoa produzitzezun, eta pixka bat horren arira. Baina, bueno, artista baino gehiago, alare, industria musikaleko magnate handietako bat izan da, biznesan munduan, pixu ikaragarria izan zuen, eta beste inguruko hainbat arlotan iritsi izan, adibidez Hollywoodeko famatu askokin ere harremanan, Beyoncé, Jay-Z horrelako pertsonaiekin behaien lagunik horrena gomentzian, eta hor pixka bat konspirazioetan sartu gabe, hor gainetikan esan da, tipo osan, lo más top, osea, dana irtzesan. Karabantxileko lagun batek esango luken bezala, un manejas. Hoxe izango zen. Eta, bueno... Hoxe izango zen. Manejas bat izango zen. Manejas bat. Ala esate bali medezu. Bueno, Diddy zelako tipo hau, pixka bat ja reputazioa zikintzen hasi zitzaion, 1989an New Yorkeko gaueko klub, Manhattanen kokatutasun gaueko lokal klub batean gertatu zen tiroteo baten involukratua izan zalako, eta garai hartan beren eskalaguna Jennifer Lopez, aktore eta bezlaria zan, eta beste Shine izeneko rapero batekin batea, atxilotu zituzten, tirote hortan involukratuta zeudelakoan, eta legez kanpo armak zeskalako atxilotu egin zuten. Baina, bueno, beranduago kargu guztatikan asolitu zuten, eta libre gelitu zen. Baina hor ja, zerbait nabari izan, bueno, ez da oso raruarez rapero artean armak ilegalki egitzea, eta hori, baina, bueno, pertsona hau, ja, gauza askotan saruta zeo. Eusaina, hasitzen zabaltzen, Bai, kiratxa. Eta, bueno, galdera da, zer
aida gertatzen. Claro, hau, bueno, Sean Combs Puff Daddy Pedidi izeneko pertsona hau. Didi deituko diogu, hemendik aurrera. Didi. Zer aida gertatzen, zer da oain horren pilpilan otia egiteun arrazoia. Ba, bueno, Pididi, leheno zana baino famatu inda, arrazoi ezberdinagatikan, baina 2008-tik 2023 txosten batzuk argitara ateazian, eta bertan langile horiekiko eta kolaboratzaiekiko jarrera txar eta maltratoaz akusatze zitzaien txosten horietan. Eta Didi hasiera baten hau dana ezestatzea atera zan, baina horren arira geroz eta historio eta akusazio larriagoak ateatzen juntzean pixkanaka. Eta, bueno, oaingoan, dana aldatzen hasi da, 2023-tik aurrea, eta Didik zekan imperio hori dana, erortzen hasi da. Eta, bueno, zergatik, dana hasi zan Cassandra Ventura, bere neskalagun oia, Cassandrakin Didik eukizun harreman romantiko bat, 2007-tik, 2018-ra, eta beak salaketa bat egin du Didiren aurka. Ventura, abeslari eta modelo estatu batuar bat da, eta beak salaketa horretan akusatzen du Didik hamarkada horretan zehar eraso bortizkeria sexuala eta trafiko sexualera behartu zula aitortu du, eta hori da bere salaketan jarri duna. Koakzio eta estortzio bidez gauzatzen zuen hau Didik, eta Ventura behartuta zeon txantaje harreman batera, eta oain ausartu da akusatzea. Esan dugun bezala hemen daude bi teoria multzo, ez? Batzuk frogak dituzenak eta bestea konspirazioa dutenak, uste dut oso garrantzitsu dela argitzea Cassandra Venturak salatu duen honen frogak badaudela, eta hoia ez dela konspirazioen multzoan sartzen. Ez dela beste rapero batek esaten du Didik bere emaztea jipoitzen zuela, besti batean edo gaizki tratatzen duela, ez hau. Bi movida daude, bat, garbi daukaguna, gertatu da, salaketa badago, eta horrek piztu du nolabait, horren atzetik datorren zea guztia, eta beste aldean dago, teoria konspiranoiko festa ikaragarri bat, non ez dakigun, zenbat gauza izango diren egia, zenbat ez diren. Lehenengo multzo horretan Kasiren salaketa sartzen da, eta tamalez badakigu hau egia dela, epaiketa honetan bideoak agertu direlako, hau da, Didik nola Kasi jipoitzen zuen, bideo oso gogorrak agertu dira, hoteletan, hainbat lekutan, eta bideo horiek publiko egin dira, eta bideoan argi eta garbi ikusten da, nola Didik Kasi jipoitzen duen, eta nolako indarkeria matxista mugara eramaten duen, beraz. Garrantzitsu argi geratzea, hau bai ez dela konspirazioen edo teorien multzoan sartzen, hau gertatu zen, eta jasoik honengatik Didiren imperioa pikutara bidali barko genuke, edo erori barko litzateke, baino, bueno, ari horretatik tiraka gauzak gehiago agertu dira. Kontatuko eten dana, hau dana salaketa horren arira doa eta egia da. Eta aurreo komentatu behar nun ezuk esan desuna, hoteleko bideoiek, oso bideo horrak ikusten dana Didi jipoitzen, lurrera otatzen Cassandra, Kasi deitze kasu hontan. Eta bai, hori dana, egia da, eta aurrerantzean kontatuko eten hau denare bai, salaketa horren arira atera dian, akusazio edo salaketa horiek dia, auzi bat ireki dutenak, eta geroz eta gehiago doazenak. Trama handi bat bilakatu da, esan bezala, eta Didikindako astakeri asko aidia oain argitaratzen, azken hilabetetan. Eta, oain sartuko gapizkoa, zer dian astakeri hori danak. Kontua da, Didik bere karreran urte gorenetan zeonian izugarrizko festak antolatzen zitula. Izan ere, oso ezaguna zen bere festen arirare bai, ehundaka Hollywoodeko aktore eta industria musikaleko izar jotentzialako festa horietara, eta ikaragarriak omentzian. Ja, unibertsitate urtetan ere festa ikaragarriak antolatzen omentzitun Didik, eta ja, ezaguna zen horregatik. Beti badago, beti ez, ustut azken urtetan badagola ez, hain maila gorenean gertatzen diren festa horien inguruan, nolako kiratx edo susmo arraro bat. Droga asko egoten da festa horietan, botere harreman ikaragarriak, botere harremanek bortxaz edo behartutako egoerak, eta uste dut, gaur egun ja horrelako festa eta zitze egiten dugunean, denoi sortzen digula, dena garbi eta sano ez da gertatuko bertan. Eta gero. Hori da, oso mugara eraman daudena. Hau da,
horren, bueno... Gainera estrategikoki antolatutakoak, ez? Bueno, honen azalduko duzu, baina bai. Bai, festa horiek izen bat zekaen, Freak Off izeneko festa izan, Freak Offsak, eta, hola ezagutze zian. Hauziko dokumentutan ere izen horren baitan ezagutzen dira, orduan ofiziala da, horrela ditze zaio. Eta, festa hauek etzian festa normal batzuk, etzan lagunekin jun eta pare bat trago hartu, mozkortu eta etxera zoazela edo dena delakoa. Ez, festa horietan, 100 langile sexual zeuden, eta ez dago zan beharrik, bertan segertatzezan, langile sexual horiek zertara sometitze zituzten, eta zertzean festa horiek, zer helburuzekaen festa horiek, ez da. Adibide gisa, didik 100, milak ez dakitzen bat propietate ditu, etxe pila bat dazka, eta horietako bat aztertu zutenean, umentzako olioa eta milaka lubrikante botila topatu zituzten bertan. Eta horretaz gain, dozenaka droga ezberdin, gehiengoa ekstasisa, getamina eta GHB izanik, droga horiek erabiltzen zituzten, festako partaideak eta langile sexual horiek anulatzeko eta eraso sexualak iteko, hau da, bortxatzeko erabiltzen zituzten droga horiek eta nahi zutena iteko. I'm giving out flowers to anyone. I ain't been out the house in a minute, cause I ain't with it if the money is miniature. I've been minding my business, I'm business minded. I've been spending some time with the minister, cause I'm finished and still sinning in the city of God and the sinister. Try to pray and repent in a synagogue or a mosque, a temple, a church. Them brown skin cinnamon niggas hurting and murders a common courtesy for certain. Cassandra salaketan arabera, gehiengoa eraso koakzio estortxo eta txantaje bidez menperatua zeon festa horietan, bai partaideak eta bai langile sexualak, eta ziurreniz festa kanpore, bazeuden. Izan kontua da, festa horiek grabatu iten zitula, pedidik, eta grabaketa horietan partaideak bortxaketen partidela ikus daiteke. Orduan, zein da kontua hemen, didik, danak menperatu ez eskala, zerbait esan ez edo salatu nahiko balute ere grabazioak haien aurka erabiliko zituztelako, eta izugarrizko koakzio eta txantajea jasate zuten, partaide horiek edo festetan zeuden pertsona horiek. Didiren modua zan mundu guztia isilpean mantentzeko eta behaingan botere hori izateko. Orduan, Cassandra Aventuraren salaketa gehitzea hau dana, eta kasoak erosta larriago bilakatzen hasi da, pixa handiago hartuz, Manhattaneko gorte federaleta iristen da, puntu honetan, eta Aventura eta salaketan parte diren dozenaka pertsonaz gain, New Yorkeko distrituko fiskalak ere salaketa egiten du bere aurka, eta fidantza aukera kendu dioe pedidiri, eta oaintxe bertan, espetxeratuta izateko zai dago. Wait, he didn't just spell the word rapper and leave out a beat, did he? Yep, RP, rest in peace, Biggie and Pac, both of y'all should be. Abesti hau da, egiten du, ez dakit horri buruz hitz egin nahi zenuen eire, baina guztien diazu aipatzen. Abesti honetan, Eminem da abesten aidena, eta egiten du, beti Eminemek bak hitz jolas pia bat egiten dituela, eta egiten du hitz jolas bat raperoa, idazten delako inglesez, biperekin, R-A-P-P-E-R, eta orduan esaten du, Didi da rapper bat, dena ondo, baino P bat kenduta. Perdon, zuk rapero hitzari P bat kentzen badiozu, raper. Hitzailea edo. Ez, bortxatzaia. Bortxatzaia. Bortxatzaia da. Eta iten horrelako hitz jolas bat, rapero eta bortxatzaiarekin, eta gero S.A. hitzekin S.A. esan nahi dula sexual assault, eraso sexualak, eta egiten du horrela Didiren aurkako abesti bat oso maixuki hitzak aukeratuta. Bai, artista asko, hor konspirazioetan sartuta beste behin, badaude hor, aibez Justin Bieberrek Yummy izeneko kanta bat atasun eta bideoklip horretan, eta kanta horretan dala pixka bat aipamen bat iteola festa hoiei, gero sartuko gea Justin Bieberrek ontan eukidun papelan, baina, pixka bat gaur eguna ekarriz berriz gai hau, esan bezala Brooklyngo espetxe batean dago, barrote artean, arriskutsu egia dala esaten omen du, eta 3 akusazio nagusi azka momentu honetan, dala krimen antolatua, sexu trafikoa eta prostituzioa albidetzeko garraioa erabili izana. Afera hau dana izugarrizko impactua ari da izaten, esan bezala, gehien bat festaretan parte hartzen zuten jendearen gatik, partaiden grabaketak ateaz gero, izugarrizko eskandula izango litzatekelako, Hollywood ia dena
da hor barruan sartuta, baita musika industriako pertsonaia benetan famatuenak. Eta ziurrenik, danak oantxe oso beldurta dango dira, Didiren kondena jisteko modu bakarra, Didi beak izen horiek esatia dalako. Eta, karo, pixka bat hor dago hori bai kontua, ea itzengo duen edo ez. Bueno, artista batzun nahi pamena egiteko, adibidez, Usher eta Pink artistak 6.000 txio baino gehiago ezabatu dituzte, Ashton Kutcher aktoreare bai involukratu hemen dago, Justin Bieberrek daka paper oso handia hemen, dago bideo bat YouTubeen, dala 48 Hours with P. Diddy edolako zena dakan bideo bat, eta da Justin Bieber 14 urtekin daola Didikin eguna pasatzen, bi egun pasatzen kasu honetan, eta bertan ikuste du Justinen eta Pidin arteko harremana oso arraroa dela, pixka paternalista dela, inkluso kotxe bat, Lamborghini bat oparitze dio batean Didik Justine eta Justinen komentarioa vamos a por chicas, eta olako gauzak, orduan ja aldegu pixkat intuitu zertzan Justin Bieber momentu hortan saruta zeona edo zertan sartu zion Didik, bideo asko ataiare bai Justin behan egarrez esaten industrian horren gazte sartu izanagatikan oso gaizki gelitu dela, eta guantxe Justin Bieber badakigu oso pertsona komplikatua dela. Baina bai, konspirazio horietan bideo pilo bat daude, TikToken ez dago besterik guantxe, Pididik aparte Grammytan ere bai pixo handia esan zuen ustet 4 Grammy irabaziztula, eta hor ere badago sari banaketa horren kuestionatze bat, beak erabakitze zula zenek irabaztezun edo zenek ez, Beyoncék irabazte espasun, kristonak altzeskila gertatu irabazleei, ez dakit, horria sartzea oso gai potolua da, baina hori da guantxe komentatzen nahi dana, eta kontua da, hausitegitan 2025ko urte hasiera aldea jongo dala, eta oraindik eta testigantzak gehiago idea ateatzen, eta ez dakigu zer gertatuko dan argi eta garbi, orduan, Pastela serioa da, Julen. Bai, Bueno, zerbait ulertu duzu behintzat. Bero, karnadanik, Augustiaren inguruan. Nik ere ez, zipitzik ere. Nekiela ezer iritsi. Hori da, algoritmoaren kontua, ez? Hemen Eli Pariser Googleeko langile liburu bat idatzi zuen horren inguruan, informazioaren burbuiak uste dut izena zuela, eta bertan lehenengo aldiz, hau da, liburu honek edukiko ditu 15 urte horrelako zerbait, orain badakigu zer den algoritmoa, orain badakigu informazioa sektore segmentatuta iristen zaigula, baina garai haietan ez zen ainoikoa hori jakitea edo beste muga batzuk zeuden, eta berak han hitz egiten zuen horren arriskuaz eta nola munduaren ikuskera aldatzen zitzaigun, batei eta bestei eskainitako informazioaren arabera, zuei ez zaizue hau iritsi, eta niri ordea Instagramen edo Googleen behin eta berriz agertzen zaizkit kasu honi buruzko bideoak, eta ni bizi naiteke, zu bizi zaitezke, zuek bizi zaitezkete jakin gabe honi buruzko ezerrez, eta bizi izan gara. Hori da. Eta nik egunero informazioa jaso edo beste zerbaitekin kontrara, ez? Nik informaziorik ez jaso ez dakit Kosovori buruz, eta zuek etengabe jaso informazioa. Gertatzen dira horrelakoak, baina nola bigarren kafeak askoten esaten dugun, kafea baino Macedonia edo entxadala da izena duki beharko lukela, ze gai asko jorratzen ditugun, hau ere bai, karri behar genuen. Pidiren giroa baino giro gozoagoa eta hausnarkorragoa uste dut bizi dela egunotan bimen, eta gu bagoaz Iker Gurutxagarekin segituan bat egitera, kokatu da antxe bere bulego virtualean eta prest daukagu gurean Iker Gurutxaga, egunon eta ongi etorri aspaldiko bigarren kafera. Egunon, zer goduz, ondo? Ondo esan beharko, bai. Ondo entzute baldin mazait, gaitzerdi, hemen gaur salan jende asko daukat. Ez da ikusten, baina jende asko daukat inguruan, Aizu, hitzaldi eta gai ez gai zabiltza, eta justu tartetxo bat baliatu dugu, pixkat konta diezaguzun, ze giro eta ze martxa daramazun bimen.
Bueno, etorri naiz eta lehendabiziko hitzaldia hasiera batean bat ikusteko asmoa neukan, adimen artifiziala eta eskubideak, ez, nola izango diren lan inguruan, baina beteta zegoen iritsi naizenerako eta aldatu egin dut aretoz, eta Anati Jus eta bueno, beste Ana Maria Artemisa Side izeneko irratiko langile bat, NPR irrati estatu batuetako langile baten hitzaldiera sartu naiz, eta ia pelikula bat izena zuen hitzaldiak, eta hitzaldiaren baitan gaur egungo merkatuan nola egin tokia, ez? Hortaz ari ziren hizketan, ze ia pelikula bat irudiela horrek esaten dute, nola 90etan hasitako artistek gaur egun beste batera bizi duten hau guztia. Eta Anati Jusek gauza interesgarriak esan ditu. Batetik izan du, mundu guztiak kartelburu izan nahi duela, baina ez duela zertan izan, ez dela beti hori arrakastaren seinale, eta berari ere 300 laguneko aretoetako artistak askotan gehiago esatzen diotela, 15.000, 20.000 edo 40.000 pertsonen aurrean aritzen direnek baino. Hori esan du, dena saltzea ez dela helburua, eta batzuetan hala dela, saretan dena azkar doala, eta askorentzat ahalduntzea bikinitan agertzea dela. Eta zirko bat dela gaur egun sareetakoa, ia pornografikoa bihurtzen dela guztia, eta musikariak ez dutela zertan horretan ibili beharrik, ze musikariak musika egin behar duela, ez bestelako gauzarik. Nik uste dut, nahiko meloi potolo iriki duela hor. Ez da osnarketa makala Anati Jusek plazaratu duena, eta azken egunetan hainbat artistekin ere konturatu naiz, badaila kezka bat, nolabait, hain zuzen ere, musika egiteaz eta musika bizitzeaz aratagoko horretan, egin behar den guzti hori, ez, kudeak eta sareak eta bestelakoak, baina uste dut belaunaldiarekin ere bat lotutakoa dela, Iker, ze belaunaldi gazteen artean, oso, ez da musika egitearekin lotutako zeregina ere badiru diela, ez, Instagramen, TikToken edo danakoaren kudeak eta ez. Era bat, eta gero, bestalde etorri da ordea, oraintxe nola egiten ari garen irratia, ez da? Hori NPR-koak esaten zuen, berek Tiny Deskarekin asmatu zutela, Tiny Deska sortu den, berak bestak Camila Cabeloren Tiny Deska egin zuen, beste askorenak ere bai ez, eta esaten zena zen, Tiny Deska nolabait ere NPR-en posta egin dela konbentzitzen, zuzendaritzakoei, oraindik ere iruditzen zaielako albistak bere horretan ematea dela irratia. Eta, karo, gero entzuleek eta, erakusten dutela, irratia gaur egun bisuala dela. Esaten du ez dakiela zertan izango den etorkizuna, hori ere, aldez aurretik esan du, baina, betiko zalantza horiek eta sortzen dira, ez? Eta, nik uste dut hori ere, kontutan hartzeko zerbait izan dela. Gaurko izaldi horren baitan. Eta hitzaldi hori amaitu Iker, eta minutu gutxitan beste batean murgilduko zara. Eta sartu naiz beste batean, artean, kontuz. KCO ari zen izketan. Eta, kontatu du pixka bat, nola, itzalita utzi duen guztia, 10 urtez gelditu gabe ibili dela, eta 10 urtez gelditu gabe egon horretan, alaba zaio zaiola, ez duela denbora aprobetxatu alabarekin egoteko, eta zaintza sormena eta zuzenekoak ezin direla uztartu, eta horregatik 2 urtez egon da geldirik, eta orain hasi dela pixka bat berriz ere sortzen, eta hau, hemen bi sortzaile gutxienez bazaudeten honetan, galdetu nahi nituen. Berak esaten zuen, opean zeukala botoia, lortu duela, baratzean, etxean, eta zagarrondoa loratzen ikusteaz bakarrik bizitzea, baina orain berriz ere eman dionean botoiari, edo tokitan eslogan bat ikusten duela, musika desberdin ikusten duela, pelikula bat ikusten ari denean apunteak hartzen azten dela, idazteko modu ere aldatu egiten dela, hau da, zure zedako denean, edo inork entzuko ez denean, edo norbaitek entzungo duenean desberdin idazten duela, ez dakit, hor zaudeten sortzaileok zer pentsatzen duzuen honen inguruan. Beire, bota. Oso ados, niguantxe ofen nago, eta ez dakat inongo askaten estimulak ez dut bate baliatzen hortako. Adibidez, pelikulan esan desuna, hori
guztiz iruditzen zait, igual, zozerrek inspiratzea izula da puntatzea izula, edo etortzea izula burura, baina ofentzauden hortan, ez zaude bate mentalidade hortan sortu inberdezula. Ni guantxe puntu hortan nago, eta ezai kostatzen on horrei ematea da, bai, ulertza, esate, bueno, esan duna, bai. Ba, nik berriz, Iker, eustut ofean nagoenean ere, eta izaten dira garaiak ofean zaudela, nolabait zakua betetzen ibiltzen naiz. Askotan kontatzen dut, azken proiektua bide batez Iker Durangorako disko berria dakargu postal kolekzionistok. Ez usteko kantak irorretan sortu dugu, aipatu izan dut, kanta bapatean datorrela. Nire da, bapatean datorren horretan, da letra oso bapatean datorren horretan, nik badaramatza dela, igual asteak edo hilabeteak ez, pelikula batetik atera eta kontzeptu bat gordeta. Ideia bat, honek lotzen nau sentimendu honekin. Horren gero letra oso bapatean sortze horretan, off garaieko gauza batzuk badaude, buruan, eta askotan, WhatsApp talde bat badut nire buruarekin, ez, letra ideiak edo kontzeptu ideiak, eta hortxe juten naiz botatzen, beraz, nik oso ofean, ez du jakiten egoten, baina ulertzen dut kontzeptua, eta igual nahi nuke batzutan off botoi hori gehiago sakatzeko aukera izan bai. Bai, normala denez, eta gero, bueno, izan azut horreintxo gogoratzen, abeslari rapeatzaile Dominikar batek, berak ere esatezuen, bueno, gaur egun idazterakoan eta industriak ala behartuta askori azko egiten zaiola idaztea dela garrantzitsuena eta ez beste guztia, ez? Claro, denbora gehiegi pasatzen dela sareetan edo denbora gehiegi bestek zer pentsatuko duten esaten eta horretan naturaltasuna eta talentua galtzen dela eta berak hori, 5 urterekin hasitzela rapeatzen, jakin ere ingabe rapean ari zela eta gaur egun berriz, sortzerakoan presente duela, lantalde oso bat jaten eman behar diola, berak ere espektatiba batzuk sortzen dituela, eta artista bezala, presio horrek ere, asko eragiten duela idazterakoan, eta, bueno, nik uste dut, gogo eta hori ere, Dominikar Republikako, emakume hau, oso interesgarri ditu zeten, 9 urte baino txituen, eta sekulako gogo eta gotatzen ari zen, Keizio horren aldamenea, eta Keizio bere hau zabalek uste du behin baino gehiagotan. Aizu Iker, laburrean eta minutu gehiagi lapurtu aurretik, aipatu diguzu ikusten aritu zaharena, usnarketa horiek, eta norabait ikusteko daukazuna edo, urrengo minutuetan ariko zarena ere konta iguzu. Albert Plak egin behar duolako zera bat, izaldi informal bat, hortik Euskal Zerratera daiteke, gero pitxina dago, Musicen pitxina, eta sekula pitxin batean den izango, eta ikusi nahi dut, ea zer gertatzen den, pitxin horretan, eta arratzaldean, Fermin Muguruzak 40. urte urreneko biraren inguruan eta baita ere bai inguru bat antolatu dut horren bueltan, eta hori ere, entzutera joango naiz, eta ea zer gertatzen den gaurko honetan. Tira, Iker Gurrutxaga, gozatu, nolabait esateko lanean ari bazara ere, tira, Bimeko tailer eta usnarketa espazio horietan guztietan gertatzen dena, eta akaso Bime amaitu tartu behar dugu beste kafetxo bat hemen bigarren kafean lasai, eta usnarketa espazio zabalago bat ere sortuko gurean. Bikain, eta juzen arte. Zaindu asko, Iker. Adio. Sinvergüenza. Eres tan feo y coqueto, vacila más que mi orquesta, nene. Oye, yo te conozco. Tú eres un sinvergüenza, un descarado, un descarrilado, un hombre que se quedó en la línea. Anati Juxen lan ere, Que acá yo traigo a mi gente. Hemen Quantikekin, Entre Rejas kantatzen. Eta guk kantu hau amaitzen utziko dugu, baina segituan Norbeiara begira jarriko gara, behingoz eta azkenean lortuko dugulako Iker Sansinenearen nolabait azalpen tekniko sorta hori entzutea, azken egunetan askotan zinegin dizuegu, aruntza begira jarriko ginela, eta gero zuzeneko saio bat egitearen kontuak, koste egin zaigu horrei leku egitea, baina gaur egingo digu, urrengo minutuetan utziko zaituztegu, horrelako itsas bidai luze bat Norbeiako mendebaldeko kostan barrena kaiak batekin egiteko, jakin behar diren eta kontuan izan behar diren hainbat kontu tekniko aztertzeko. Goizeko 11:34 minutu hementxe naiz irratian bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Atxaldeon. Honakoan, kaiak espedizio honetan gainean daramazkigun gailu, material eta bestelakoetaz hitz egin nahi dizuet. Hala nola, jende askok galde egiten dit Instagram edo beste kanal batzu bitartez ze material espezifiko, ze material eramaten ditugun, eta bueno, pixkat laburtzen saiatuko naiz, ze material, zertarako, zergatik eta horrelakoak argitzen saiatuko naiz. Bueno, hasteko, segurtasun materiala. Bueno, segurtasuna nola ez, bere biziko garrantzia dauka, segurtasunak horrelako espedizio batean. Egia da, gu kostatik oso urrun ez goazela, baina horrek ez dukentzen, arrisku maila bat egongo ez denik, arriskua dago noski. Eta gure segurtasuna bermatze aldera, batetik daramazkigu, lanean edonork eraman ditzazken epiak bailiran, nola ez, txaleko salbabidas bat, ez? Flotabilidade minimo bat emango diguna. Txaleko horretan bertan eramango dugu txistu bat, haizea gogor jatzen duenean hitzez edo oiuz komunikatzea ez du ezertako balio, eta txistu bat, txistu kodigo batzu daude, morse moduko hizkuntza bat dago, eta txistu lariak, txistu zaleak zenbait txistu egiten dituen arabera, gauza bat esan dezake edo beste. Hori batetik. Gero laban bat edo kutsillo bat, baita ere, eskura, edo zein ez da horka bat gerturatzen bat zegu bakarrik, bromo da. Ez, edo zein kable soka edo moztu beharko bagenu, edo kutsillo bat, ezinbestekoa. Gero baita ere, brujula bat, eskura, ezpada, nahiz eta piraguan beste bat eraman, eskura brujula txiki bat, azken egun hauetan, gertatu zaigu bitan, atera eta belainoa sartu zaigula, eta rumboak edo norabideak aldez aurretik planifikatuta eukiarren, momentuan, rumboiek zuzentzeko edo nun gauden inkluso arakatzeko, brujula bat ezinbestekoa da. Ezin duguna da, nire ustea paletan behintzat, teknologia berriei bakarrik, teknologia berri horietan bakarrik paratu gure gure segurtasuna, ez? Teknologia berriek askotan gailu digitalak dira, askotan edo beti, eta horrelako klimatologia eta itsas baldintzetan faiatu edo faiatzen dute. Kaso honetan gainera, esango dizuet, normalean itsas navigazioan aritzen diren eta eskarmentua duten nabigatzaile edo itsas pertsonak esaten dute segurtasuna bermatu behar duten gailuetan hirukoiztuekin bar direla gauzak, ez? Hori beti entzuna dundik, txikitatik, ez dakit, irrati bat eraman beharrean, bi irrati ez, baino hiru irrati ere eramatea komeni dela, ez? Hau da, ja izango litzateke agian navegazio transozeaniko batzutan, baina bai, horrela behar du izan, gauzek faiatzen dute, hori argi dago. Orduan hori, txalekoan hori, irratiaz ari garela, irrati bat ere, noski. Kaso honetan, bi irratei marino edo VHF frekuentzia marinoko daramazkigu, jakingo duzuen bezala, irrati hauek hainbat kanal dituzte, eta badago kanal bat, 16. zenbakia duen kanala, eta kanal hau internazionala da, mundu osoan berdina, eta hori zanpatuz gero, zuzenean, erreskate zerbitzuekin harremanetan jarriko ginateke, zein kasutan, laguntza eskaera bat luzatu behar bageni, ez? Horiek izango dira, zerbait ahaztu bazait, txalekoan ero eramango genituzken oinarrizko
segurtasun gailuak, ez? Gero txalekoaz gain, eman duguna da txubaskero bat espezifikoa piraguan ibiltzeko. Txubaskero hauek normalean izaten dira, mendiko txaketa goretez modukoak, reforzatuagoak, kapa gehiagorekin, eta eskumuturretan neopreno edo latex moduko itxiturak dituzte, ura ez sartzeko. Itxas kaiakean ibiltzekoek badute berezitasun bat, eta izaten da kaputxa bat, euriaz babesteko eta izeaz babesteko kaputxa bat eramaten dute, eta horrek asko laguntzen du. Egun hauetan egunero gabiltz, kaputxa jarri, kaputxaken, ez bakarrik euriaren gatik, baizik eta hotza edo haizaren gatik, ez. Horrelako txubaskero bat, komeni da txubaskeroa kolore argitsu batekoa izatea, kolore laranja, horia, gorriak, itsasoan gehien ikusten diren koloreak dira, normalean kolore horietakoak izaten dira, eta gero reflektore batzuk ere izaten dituzte. Eta hori, txubaskeron bat horrelako espedizio bat egiteko ezinbestekoa. Gero txubaskero horren azpian, arropa termikoa eramango genuke, lifa edo, kamiseta edo textil termiko bat, lodia behar du izan, kaso honetan transpirabilitateari baino, garrantzi gehiago emango diogu, bero babesari edo. Guk, kasu honetan, lehenbiziko aldiz, nik ekarri dudan beste prenda bat izan da artilezko jertxe bat. Hau da, artilezko kaleko jertxe bat. Jakitu nintzalako, hemen ja temperatura oso hotzak izango dituela, eta aurretik esan dituan bioiekin nahikoa izango etzelakoan, eta halaxe izan da. Hain justu ere, ia egunero artilezko jertxearekin. Lepoa babesten duen artilezko jertxearekin. Orduan hori gainetik. Eta gero, beko aldean edo, hankak eta oinak babesteko, eramango genuke bainu jaltzi bat, egun eguzkitzu edo horrelako batean eraman dezakegu bainu jantzi bat, baina komeni da eramatea galtz erderaz seko edo semiseko den prenda bat, ez? Azkenean neoprenorik ez dugu eramaten, eta zergatia barrexa, ez horre. Hainbeste egunetako trabesia baten, neopreno batek gehiago utxiago ez eta suna hartzen jarraituko dugu, busti egingo da, eta azkenean neopreno balde hortzea, askoz ere zailagoa da, denbora askoz ere gehiago eramaten du, eta nekez, lehortuko da klima honetan neopreno bat. Orduan, horrelako galtza seko edo lehor batzuekin, hobeto. Baino, egia da ere, galtza hauek bustitzen zaizkigunean, adibidez nik azken 3 egunetan, gauza bat zela, bestea zela, busti egin zaizkit, eta horiek ere lehortzeko, denbora bat behar dute, magikoak ez dira. Eta oinetan berriz, gezurra badirudi ere, oinak, crocs edo txankleta itxi moduko batzuekin, nire ustea paletan nahikoa da. Eta berriro, noa aurreko, eskarpin batzuk ekarrita, azkenean, eskarpinak busti egingo dira, eta egunero eramango ditugu oinak erdi hotz, edo behintzat umel, eta gero sortzen dira ontxoak eta mierda asko, ez. Orduan, txankleta itxi batzuekin, piraguatik ateratzen zaren busti egiten zea, eta 5 minututan lehortzen dira. Orduan, horrek abantaila batzu dauzka, ez. Hori gainean edo piraguan ibiltzen jardunaean daramakun arropa izango litzateke.
hortik aratago ja beste materiale batzuk eramango ditugu. Segurtasunari berriro helduta, edo orientazio eta segurtasuna uztartuz eramango genituzke GPS bat, piladuna bada hobeto, horrek polivalentzia gehiago duelako, eramango genuke telefono estanko bat, daramagun smartphonea aratago, gero smartphone bat, dagokion funda estankoarekin, baita ere, irratialen aipatu dugu, eta, gero botikin itxuroso bat, manta termikoekin, lehen sorospenak egiteko material minimo batekin, eramango genituzke, eta okerez banago, segurtasunari dagokionen hori izango litzake pixkat, ez? Eramango genukena. Beste alderdi batetik, segurtasunari begira, ere, nik gomendatzen dut, bertako erreskate talde, erreskate zerbitzuekin kontaktuan jartzea, eta beraiei egunero deia egin edo idatzi behintzat, eta esan nahizue gu Bikin Bask taldekoak gara, gaurko etapa hemendik onera egiteko asmo dugu, zenbat lagungoaz, ze segurtasun material daramagu, eta hori asko eskertzen dute, balizko erreskate dei batean, beraiek konjetura edo jakituri maila batetik abiatzen direlako, ez? Hori ere importantea da. Uste duguna, baino gehiago. Azkenean hemen gauzak aurreikustea da. Gakoa da aurreikustea edo aurrez antizipazioa, esaten dugun bezala erderaz, antizipatzea. Hori importantea da, ez? Bale. Gero, akanpadako materialari dagokionean. Segurtasun materialekin beste segurtasun material bat izango litzateke pala desmontable edo bizatitan erausten den pala bat, ez? Hau da, arraun bat. Bakoitzak eramaten duen arraunaz gain, beste arraun portatil edo desmontatzen den bat, ez? Zaila da arrauna galtzea, ez da ohikoena, baina gerta daiteke arrauna galdu edo arrauna matxuretu edo bitan zatitzea. Eta beste pala bat, ezinbestean, oso garrantzitsua da. Behintzat, bi lagunen artean bat gehiago eramatea, ez? Hau da, orotara 3 pala eramatea. Hori bai da oso importantea itxasoan behintzat. Erreketan ere eramaten da, itxasoan baita ere oso importantea da. Orduan, lehengoaren arira, akanpadako materiala. Akanpadako materiala, kanpin da potente bat, ona behar du izan, beroa izan dadin, lehen esten dugu material beroa, hau da, denda potente bat, 3 estaziotakoa benipen, ultralight eta horrelako monokapa diren denda bat baino, azkenean hori lehen esaten duena, ez, piraguan ez du pisuak hainbeste penalizatzen eta merezi du, ez. Goxotasun hori eukitzea eta babesgune hori edukitzea, ez. Gero, esteria bat, lozaku bat, kasuntan lumazko lozaku bat, horre zalantza izan genuen harina edo pixka lodiagoa, nik kasuntan lodiagoa ekarri dut, eta bete-betean asmatu dudala badakit. Esaten dizuen, azken egunetan, 0 azpitik temperatura dauzkagu gauetan, eta asko eskertzen da, ez? Gero, sukalde kontuak. Sukalde kontuak, bi sukalde mota ekartzea erabaki dugu. Batetik, gase kargarekin funtzionatzen duen Markil Primus eta modelo horretako entxufea duten hornillo bat, eta bestetik, ekarri dugu Trangia edo Sueziarre ispirituko erretzaile kemadore bat, asko ezagutuko duzue, alkohol moduko likido batzuekin sua egiten da, eta konbustioa oso ona da. Izan laike denbora gehiago berri izatea sukaldatzeko, gurtan ez daukagu arazorik, ez daukagu inungo arazorik, eta
eta oso praktikoa da, ez? Orduan, bi sistemak ekartzeak salbatu egin gaitu. Eta salbatu egin gaitu, Oslon adibidez, lehenengo bi logistika horietan, gasa erostea ahaztu egin zitzaidan, eta nik bazpada alkohola ekarri nuen, jakitu nintzen alkohola ekarri behar nuela, hori lehenago uste eta aurreratu dizu dela, bertan ez bai dute 96 gradutako alkohola saltzen, eta arrazoia gezurra badiru ere, bertan gainera nik lehenago banekien, baina bertan galdetuta, bi supermerkatutan esan diate, alkoholismo arazoak dituztela, eta jendean alkohol hori antza, beste batzuekin astura bat egin, eta edan egiten dutela, ez? Hori, alkohol hori ez dute saltzen, nik ekarri nuen, eta horrek asko laguntzen du, ez? Asko laguntzen du, polivalentzia edo alde bidetasun horrek, ez? Orduan, hori akanpadako materialari dagokionean. Gero, arropa lehorra, hau da, rekambio bat, minimo, maila batzuk, muda nola ez, engatzerik, eta horrelako gauza, evidentea da. Eta hori importantea da oso, gauza guzti hauek ondo antolatuta eta ondo estibatuta eramatea. Horretarako, gure espedizioan besle izan den guikoten etxe frantsesaren eskutik, hainbat eta hainbat zorro estanko bidali zizkiguten, tamainu ezberdinetakoak, egia da zorro estanko hauek piraguan sartzeko 15 litro baino gehiago badute, kapazitateez, zaila izaten dela. Piraguatik piraguara aldeak daude, baina normalean 15 litrotakoekin ondo hobe da 15 litrotako zorro gehiago eraman, 25 edo 30 litrotako eraman bainoz, nekez sartzen dituzulako gero horiek piragua batean, ez? Eta, piraguan ibiltzen ohituak ez zaudetenak, itsasoko piragua hauek duten berezitasun bat, espedizio baterako prestatu dauden piragua hauek, bauzkate minimo 3 konpartimendu estanko edo, bat izango litzateke piraguaren aurreko aldean, zu eserita zauden lekutik piraguaren aurreko aldera bitartean horre egongo litzake konpartimendu estanko nagusi bat, gero zure eskura edo txiki bat, telefono satelital edo gauza oinarrizko batzuk eramateko, zure atzean beste konpartimendu txiki bat ere, eguneko gauzak eramateko adibidez, eta atzean beste konpartimendu handiago bat, material pixua edo astunagoa eramateko edo handiagoa eramateko, ez? Baina naiz eta konpartimendu hauek guztiak estanko edo ia estanko izan, beti filtrazio txikiren sartzen delako, esan dudana, bai edo bai, zorro estanko onak eraman behar dira. Eta egia da, guikoten, nik ezagutzen dituan marketatik, eta hainbat probatu ditut, nire bizitzan, oso gogorrak dira, egiten dituzten materialagatik, auskalo, ni hortan ez izaditua, baina oso durabilidade handikoak eta oso fuerteak dira. Eta, orduan, hori da pixka bat, piragua batean eramango genuken materiala, ziur nago zerbait astu egiten zaidala, baina, bestela galde egingo didazue. Eta, kasu honetan ere, nik ekarri izan dute bela bat, piraguan jartzeko, bela mota ezberdina daude, baina nik ekarri dudan belak, berezitasun bat balin baduka da, haize komponente ezberdinak jasotzeko prest dagoela, badut masta bat, badu botabara bat, hau da, bela harineko belauntzi, borien optimiste olako baten antzekoa da, hau da, orientazio ezberdinak hartu ditzazke, eta horregatik, popatik datorrena haizea, aletatik datorrena, aldez datorrena haizeari, erantzuten dion bela bat, ez? Baudelako beste bela batzuk, eta erabili izan ditut, bazkenean popatik bakarrik doazen haizeekin funtzionatzen dutela.
eta zaila da horrelako tragesia batean, beti popatik datozen aizeak erabiltzea daude beste batzuk, ere erabilgarri direnak horrelako bela batekin, ez? Egia esan, oraindik ez dute apenas erabili, baldintza edo kondizioak ez direlako berenak izan, eta, kasu honetan ere beste persona batekin noa, persona honek ez du belarik, eta ez dauka ere trebezia horrelako gaiuekin, eta, bela bat eramateak, itxasoko pira batean, bela bat eramateak, suposatzen du, teknikoki, konozimendu batzuk eduki barrituzula, piraguan bakarrik bela gabe, segurtasuna handiarekin ibili hartzea, ze belak beti bere pasada txarrak ematen dizkizu, bolkatzeko arriskua, eta, azkenean lio gehiago da, eta hori, gehiago kontrolatu behar ez? Orduan gauzak pixkanaka izan behar dute, ez? Eta, hori da pixkat gainean daramadan edo daramagun materiala, batzuk uraz galdetu didate, ura, hemen ez daukagu inungo arazorik, ura edonon hartu dezakegu, egia da, Norvegian, aurrekoan, aurten egon naiz nire biziko aldiz Norvegian, udaran, eta urtomasko dira kuadradilloko giltza moduko batena, 7-8 milimetrotakoa, eta edonon daude, eta edonon hartu dezakezu, ure edangarria edonon hartu dezakezu, eta hori ez da arazoa, ez. Hori bai, egunero tartean herririk hartzen ez badugu eta prebistoa dugu, kanpan edo herririk topatuko ez dugula, saiatzen gara, bakoitzak gutxi gora bera 5 litro ure edo eramaten, bi egunentzako, ze hori importantea da, hori gabez gelditzen, aski. Eta, horiek dira gutxi gora bera gainean daramazkianak. Venga eskerrik asko. Ez dira gutxi eta ez dira makalak Iker Sansinenea kontatu dizkigunak, horrelako, abentura bat osatzeko piragua batean itsasoan eta behar direnak, eta askotan sobera ere egonda bazpade, eduki behar direnak. Eta guk bada ez, guk ez daukagu bada espadako espaziorik, hemen agur esateko ordua iritsi zaigu, eta agur esateko, Julen Goikoetxeari esango diogu nahi duen arte, datorrela. Torriko gara, lasai. Eta noiz zen, datorren astean? Datorren astean behintza bai. Ados, Oiuri, zuri bihar arte? Bihar hemen Eneritz Furiak, bihar hemen izango dugu Josu Nebelez de Mendizabal, hemen izango dugu Gartxot, eta ostegunean asteko azken eguna, beraz, goxo, agurtuko zaituztegu, oraintxe informazioaren txandamen naiz irratian, eta bihar, goizeko 10:05 plazer baduzue, hemen bigarren kafe hartzeko zai izango gara. Hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste mila belaunaldi. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste mila belaunaldi. Debekue Keep calm and bigarren kafea.